Gu berrion lagunok espero du ezagun jai zoriontsuak izango dituzuela eta hemen dakarkizuet berriro War Thunder jokoa eta ikusten duzuen moduan jarri dute egun honetarako adornuak eta argiak alde batetik opariak eta beste egunean lagun batekin hitz egiten esan zidan ez dago joku bat hegazkinak eta dituztenak, izatez bi joku daude, alde batetik dago War Thunder, bertan tankak eta hegazkinak eta beri alditu dala eta askoz ere gehiago gustatzen zaidalako War Thunder, Wall of Tanks edo Wall of Airships baina horretarako gaur urtsango dugu bi partidatxo, lehenengo hasiko gara hegazkinekin eta gero hegazkinen ostean joango gara tankekin, guazen egia da, hegazkinen bataiak ondo daude, baina niri ere asko ez zaizki gustatzen, baina justo nire lagunak esan zidan ez hori, esan nuen, eta zergaitik ez gore hegazkin honekin ez dakit abilagoa edo divertigarriagoa iruditzen zait tankeekin hegazkinekin baina esatez hegazkinekin nahiko baldar samarrana eta gure hegazkinen itxura ikusten moduan nahi da argazki bitxo bat gero jartzeko eta gure helburua horra tiro egiten da eta bi eskunditate egin ditugu eta horren aliko dugu eta bataia joango gara hori hegazkinekin da burru bat divertigarria da, baina burru bat zailagoa bataia esan daiteke berdintzu dagoela Naskin nada da burru bat kamuflaje gehiago duena Orrendiko horraizan eutuko A ver, gure burutan izan apur bat sorte gehiago izaten ari gara Tanteak eta orain
baneki bataiara uste dut azken hegazkina dela parekatu. Bueno, hegazkina no pasa. Apur bat hemen, tiro behiek izateko. Ahora hemos tomado la iniciativa. bueno, laguntzen dugu eta zuetekin. Eta nik izango genuen, nik zeratuko gaitezen ziraz txitzen. Batean nahiko txoferazten ari gara hegazkinekin. Portuan izan da batzutan hilo hegazkinekin motan dira. Gaztua, zurra. Vamos por delante del enemigo. Bai, baina gutxi bat. Batalla parekatu izango da. Gure helburu izan behar duzegi ateratzea. Bueno, behintzat bat eman gotu eta bizan da zingo bat hegazkin batai guztio nako golpe eman dugu. Baina, bueno, hau hegazkinei dago kionez, eta bueno, hegazkinak ez dira nire puntu gogorra nola baita esateko, baina, bueno, nahiko puntotxo bentsat atea ditugu.
Eta orain bai joango gara tankeekin. Eta joango gara armadara. Eta zengo gara gure Stug 3arekin dela gure tanke insignia, eta hori garrantzitsua izango da guretzat jokatzen dugun bitartean. Ez dakite tankeak ezberdinak dira, ez dakite emozio gehiago daukate, eta hitzen zaituztenean zure bala eta hori ikustea nahiko, ez dakit, graziosoa da. Bueno, hasi gara Polonian. Uste dut, ikusi ditut tankeen 3 edo 4 mapa betikoak ez ditut berriak ikusi. Suposen hori tankeak hobetzen zoazen einean balortzen direla. Hemen 3 tankera alditzakegu. Baina World of Warsen moduan, zenbat eta itxasuntzi handiagoak, mapa ezberdinak dire, eta azkenean itxaso alagoa bada apur bat zinean. Espero desagun aurreko partidan moduan, trolik ez egotea, batez ere aurretik zoazenean, eta atxetik nola esan, barra parte zaituztena eta gaina esaten zuten joatea ikutara ingelesez. Eskarrak esaten duten ingelesa gutxi gara era ulertzen dudan, euskeraz ez dakit duten, baina bueno. Joko asko daude horrelakoak gertatzen diren eta batzuetan aspertzen. Hemen tankak direnez eta zenbait tankera beldituzunez, egin txartu ere ez dago asko. Beste joko batean partidak irauten dutela adibidez ordu bat edo horrela iraun dezaketenak orduan lapur bat gehiago mosker. Eta guay. ¡Atención! ¡Fuerzas aliadas han tomado una zona! Eratuko dugu leku bat egiteko indartu. Ziretara nahiko esposizio dago eta hori guretzat ez. Ez dakitetxean dago, saiatu gara betiko lez flankeatzen. ¡Hemos tomado la iniciativa! ¡Carga este explosivo! Tanque va a estar ya bueno. Voy a llamar tanque hori, o sea, punto pelota. Eta hor guaz beratzetik Narreta gure trompara ere eragon. Puntuak lortzen behintzat da gaude.
Bueno, nahiko puntutxu lortu ditugu. Txikitu egiten bala, baina. Vale, joango gara hemen, ekin, batalla berriro. Hore, tankekin nahiko politagoa dela esan ditu. Ja, bueno, beste ez du giruak lortzeko tanke gehiago desblokeatu behar ditugunez, beste tankeak ere erabiltzeko prest gaur. Bat. Bera. Mantengamos la presión. La victoria está cerca. Era en punta de